Bi kirol ez ezik, bi bizitza estilo ere badira. Gero eta gazte gehiago erakartzen du, bai surfak, bai skateak. Jauzi eta zilipurdi, lurretik airera eta airetik lurrera, hala ibiltzen dira skaterrak. Hoi preservatiboa jartzi baina koñazu, Bai, jode, gatxa, Olaturik onena noiz iritsiko den zain, hondarretik uretarako bidea egiten dute surflariek. Orain karrerilla hartu, eta igo. Patinaren gainean aritzen den neska bakarretakoa da, ja nire elorria. Da gizonen mundua, total, vamos. Baina gero eta neska gehiago da. Zarozko arrobitik fitxaje galantak atera dira. Asier Muniain euritariko bat. Surfa hobi batekin hastia daka, baina gero askoz ere harago dua. Behin probatzen dezula eta konstantzi ziklo hortan sartzen zeanean, konturatzen zea norbeangan eragin zuzena dula, ez? Eureta da! Kantauri! Olatu edo asfaltu gainean? Taula gainean dantzan gaur, bi errepidea. Hor barroak kantu behar da, Olatu handizetan sensazio zabra da izan. Definitzen oso zaileak, nahiko adrenalina adiktua gaituk eta, eta itxasora oso lotuta gabenez, bi antzata kombinazio bikainak, olatu handian morgua. Surfen hasi nintzanen, urte terdi, bi urtera ja olatu handiak barreta ditzezien, eta, pixkat, nire mugak pixkat aragotzen hasi nintzen, eta azkenian konturatu gabe, zirkulo bizioso, goloso baten sartu nintzen. Pista eraikitzean egon zen boom antxeko bat. Osea, jente guztia irtetzen zen euren patinekaz, patinatxera eta denboraldi hartan egoen jente pilo bat. Baina oin ja gutxituz joan da eta oin gauz 3 edo 4 pertsona. Txikitan begiratuko zenuen, eta klaro, txikitan aurrea handi geldituko zitzaizun, ezta? Bai, niri kostatu zitzaidan pilo bat hemen botatzea. Zenbat urte zenituen, hasi zinenean? Hasi nintzenean 12 edo horrela. Zergaitik, nire nebak bebai patinatu egiten dau, horrela beraren influentziarekin hasi nintzen. Hor, momentu hortan justu badek jauzia egin behar du momentu hortan, batik burutik ze pasatzen zaio nire. Ze badirudi, hala, botatzera, na? Ondo zapaltzea. Ondo zapaltzea. Bai. Hori importantea, ez? Ez basaude ziur, hobeto ez bota. Jode! Itxasoko energiak zehose badu bertan, harrapatzen zaituna olatu ez gain. Eta, askotan, agobiatuta osartzen bazea ureta, urertzen lagate ditzuzu, arazo guztik eta itxasoa neutralizatu egiten zaitu, esan dezagun. Azkenean, horreke lotura bat sortzeu. Hau ez da inberre, hau de zapineago. Hau. Eta motorra gorra dituken da gure bai. Zeran ikusten duzu? De puta madre, gozia, lortu ja, zematu lata orduxia, 4, 5. Bai, orte. Ja, hoi ikizan promedioek, Bai, ez? Jendeak gainerraz ez lortzen, lehenbizik aldinan. Hau beti izan da, kaleko gauza bat, orduan kalean egiten danez, kaleko erropa normala. Zer egin behar du batek alako babesle bat eta lortzeko? Alegia, edo zein uzten dizkio Roxy etxeak alako arropak edo ja ontsa marra behar du? Egia esan, apur bat sortea aukitzea bebai bada, Justo egotea momentu honean, leku honean, eurak bebai eukitzea norbait hartzeko gogoa. Dana da sortea, nik dauzkat emaitza oso onak bebai.
Gero da argazkiak eta holan ateratzea apur bate aldizkarietan ikusten zaituztela. Lilura, horixe sortzen dio itsasoak Asierri. Magia kontua iruditzen zitzaion txikitan, eta orain berak egiten du magia askotan olatu horixen beraien gainean. Itsasoari beldurrik ez, errespetua, hori lesioa. Ari begira, eguna joan, eguna etorri, halako batean ekarriko baitio itsasoak amestutako olatu hori. Janirek ere taula gainean dantzan ematen ditu egunak, uretan baino asfaltoan. Oreka, artea eta eskarmentua dira nunbait ongi patinatzeko sekretuak. Baina arituz gozatzen duenak etekin handiagoa ateratzen dio egindakoari, eta Janirek argi dago gozatzen du. Plantxatzen du bai, eta aurrerantzean ere plantxatuko du, seguru, ondoloen.